zure bila gabiltza. Topatu arte bila jarraitzen duzun eta gauzak egiteko beste modu bat badagoela dakizun bezero horren bila. Talentu bila gabiltzan bezeroen artean talentua bilatzen ari gara. Beste adimen batzuek pentsatzen dutenarekin aski ez duten adimenak. Urrunago egan egiten dutenak. Oxigenorik gabe igotzen direnak. Sortzaile izanagatik ere beste gauzetan aritzen direnak. Madrilen, Londonen, Berlinen edo New Yorken dena egiten daitekeela dakitenak, baina baita Bilbon ere. Beti lehen mailakoak izan garela dakitenak. Mail, DM edo oraindik ezagutzen ez dugun aporren bidez idatzi ezaguzu. Atea, irekita dago. Sormenean, interneten eta zugan sinestea da kontua. Zu bezalako jendea bilatzen ari gara. Gauza gehiago egiteko gogoz dagoena. Esna amets egiten duena eta gehiago lortzeko gogoz esnatzen dena. Hau dena zenbateraino astea nahi duzu. Ezagutu behar duzun truk berri bat dago.